Eusko Ikaskuntza, Udane Goikoetxea. Bizkaia Irratiko entzuleok, hau Barria da. Badakizue jakin ikasturte barriagaz batera jantzia aldatzen dugula eta kasu honetan Eusko Ikaskuntza ezagutzeko ere aukiko dugu orain hasita eta aurrera begira ikasturte honetan. Jon Kortazar 1945garren urtean jaio zen Mundakan, Euskal Herriko Unibertsitatean katedraduna literatura arloan 1982garren urtea ezkero, literaturaren historian irakaslea, idazlea eta kritikoa besteak beste, eta eusko ikaskuntzari dagokonean Bizkaiko lehendakari ordea. Gaur Bizkaia Irratiko gonbidatua bere bada. Ondo etorri, Jon. Eskerrik asko Dane, zer moduz, zer zauz? Eusko ikaskuntza ezagutzeko gogoz gagoz kasu honetan, eta irratsaioa edukiko dugu aurrerantzean sintonia honetan esan dugun moduan. Zeu Bizkaiko lehendakari orde legez zagoz hemen, beraz, azaldu iguzu irratsaio honek zegaitzik, noiz? Bai, komentatuko dut. Pixka bat, eusko ikaskuntzak badauka interes berezi bat, baina oso handia, irratsaio sare bat egiteko Euskal Herriaren barruan, ez da? Ez bakarrik eusko ikaskuntzaren asmoak eta eginkizunak agertzeko. Badauka beste helburu bat ere. Eusko ikaskuntzak momentu hontan sare zabal bat dauka, interneten bidez, Eusko Sare deitzen dan buru bat dauka, gela bat dauka. Eta irratsaioen gaiak, eta mila gai desberdin dira, egunean tratatzen direnak eta egunak ekartzen dituenak. Ba, saio guztiak interneten jarrita dagoz. Eta orduan pentsatu behar duzu, hemen, Bizkaia Irratian zabalduko duguna, edo entzuten duguna momentu hontan, gero interneten jarriko dala, eta Argentinan, edo Txilen, edo Uruguayen, entzuteko aukerea ere egongo dala. Eta helburua horixe da, hemengo gaurko, egunerokotasunak emoten dabena. Ikuspegi batetik azaltzea, baina gero ikuspegi xume hori, pertsonala, bizia, hurbil hori, ba beste euskal mundu batzuetara zabaltzea, ez da. Hori da, beraz, leihoa izango da, eta ez edozelango leihoa. Hau dana dala, ez da lehenengo esperientzia, uhinen bidez eta ostean internet bidez zabaldu duzuelako aurretik zeuen inguruko informazioa, Jon. Bai, esaten dutzen moduan hainbat, irrati dagoz, bai Nafarroan, bai Gipuzkoan, bai Araban, eta baita ere Bizkaian eusko ikaskuntzaren, hitzarmen honekin lanean, ez da. Bizkaian orain arte Indautxu irrati izan dugu, batez ere irratsaioak gaztelera emanaz, noiz behinka egiten ziren baita ere euskerazko batzuk. Baina pentsatzen gendun eusko ikaskuntzan behar beharrezkoa zala euskerari bere tokixia, bere toki garrantzitsua emotea, eta horregaitik, pentsatu gendun Bizkaia Irratia oso guretzako toki egokia zala, hitzarmenak egin eta, euskera hutsezko eta euskarazko eta euskera hutsezko irratsaio honek egiteko. Beraz, ez da bakarrik izango edozelangoa, ez bada ere, guretzako berezia da. Badinotzut, noizbehinkako euskeraren presentzia bihurtu nahi dugulako, behar beharrezkoa, egunerokoa, eta, irratsaioa behintzat egiten den unekua, ez? Horretarako ahalegina egingo dugu eta horrexetarako hasi dugu gaurko honetan eusko ikaskuntzari eskainitako saio berezi hau. Horretarako eusko ikaskuntza bera ezagutu behar dugu eta horretarako denboran atzera egingo dugu. 1918garren urtera jo behar dugu eta ez edozein lekutara, Oñatira, Jon. Bai, eusko ikaskuntzak, izan du asmo bat, izan zuen Euskal Herrian unibertsitaterik ez zegoen, momentuan, berak bete nahi zuen unibertsitate bateko, unibertsitate baten tokia, ez da, unibertsitate batek egiten duen egin beharra. Behar bada, gehiago hemeretzigarren mendean Inglaterran egiten ziren beste erakunde batzuen antzera, ez unibertsitate formal bat egiteko, ustearekin bai, baina ez eginkizunarekin, ze azken batetan. Ba legez edo unibertsitatea badago edo ez dago, ez. Gehiago da garai hartako akademia erakundeen antzera sortzen den erakunde bat. Eusko Ikaskuntzak bere barruan biltzen ditu hainbat eta hainbat jakintsu eta akademien, berriro akademien antzera, zientzia eta letren akademien antzera lan egiten du. Hasiera batetan kongresuen bidez. Kongresu nagusi batzuk eratuz, euskal kulturari buruz, euskeraren hezkuntzari buruz, eta orduan jakintsuak bilduz eta garai hartako pixka bat termometro gisa baita ere funtzionatuz, hausnarketarako eta gizartean eragina izateko asmoarekin, ezta. Eginkizun berri bat zeukan, eta zan azken batetan jakintza jaso baten ispilu izatea, ez? Hori 1918ra atzera eginda, kongresuei egin ditzazue referentzia, orduan hiru kongresu handi egin ziran, eta hor hasiera aretan Eusko Ikaskuntzaren izaerari dagokonean, batetik Euskaltzaindia aipatu behar dugu, ikastolak bai. Bai, badinotzu pixka bat, berak erakunde nagusi bat izan nahi dau. Eta, bueno, euskal kulturari eta euskerari garrantzi berezi bat ematen deutso, ez bakarrik horri, antropologiari, etnografiari eta abar. Akademia gisa eratuta, orduan, sailak eratzen dira. Momentu hontan uste dut 17 sail, 13 sail desberdin garala. Baina garai hartan ere baziran sailak eta orduan sail bakoitzak eratzen zuen bere kongresua. Bueno, izan nahi zuen, badinotzut, ez, izan nahi zuen, ezen, zientzia eta letren akademia bat, baina babes nagusi bat zan, eta denborarekin semeak neurri batetan, hasi egin ziren, nahiz eta denbora labur batetan hasi, eta orduan Eusko Ikaskuntzaren barruan sortu zen Euskaltzaindia, eta ondoren, Euskaltzaindiak bere independentzia hartu zuen. Eusko Ikaskuntzak ere eratu zituen ikastolak. Lan handia egin eban, eta neurri batetan lortu zuen, bueno, momentu hontan guk deitzen dugu kapital simbolikoa, ez da dirua, baina bada balore bat gizarteak estimatzen dabena. Eta estimu nagusi horrekin hasi zen lanean, Eusko Ikaskuntza. Erakunde berri batzuk sortu ziren bere babesetik, eta neurri batetan, orain beste hitz bat ere erabiltzen da, legitimitate handia lortu eban, ez da, sineskortasun handia gizartearen barruan, eta kontuan hartu behar da, adibidez, Euskal Estatutua, lehendabiziko estatutua, Eusko Ikaskuntzaren zuzenbide sailak, zuzenbidean, jantziak ziren pertsonek eratu ebela eta idatzi ebela, ez da. Aurton bertan badira uste dut 75 urte, estatutu hori Eusko Ikaskuntzak, aurkeztu zuela, eta bueno, hori ere, bueno, ospatu dugu neurri batetan. Beraz, gauza asko dire barruan, ez da. Bai, esate baterako ez dut aipatu aurretik, baina hori hirugarren ardatza bere badago Euskaltzaindiagaz eta ikastolakaz batera, eta liburuak dira, ez da? Eskola liburuak ere ez daigu alboratu. Bai, pedagogia lan handia egin eban garai hartan, hau da, ia kontuan hartu behar da baita ere, 18tik aurrera ez direla, urte xamurrak euskerarentzako eta euskal kulturarentzako, eta orduan, bueno, ba, saiatzen dala, nolabait esateko eginkizun nagusi bat izan bai, baina eragin soziala ere ahaztu barik, ez. Hor, Eusko Ikaskuntzak bere frutua emon eban, ez da loratu zan, frutu hori, etena etorri zan ostean. Bai, bueno, egia da, Gerra Zibilaren ostean Eusko Ikaskuntzak, ba, bere lanak alde batera itxi behar dituela. Funtzionatu zuen, ze hor badago pertsona bat, Eusko Ikaskuntzaren zeraren barruan, historiaren barruan ardatza enborra dena Jose Miguel Barandiaran. Eta, bueno, ba, neurri batetan Eusko Ikaskuntzak funtzionatu zuen baita ere, iparraldean. Baina egia da, ba, bueno, bere eginkizunak, ba, gitxitu eta txikitu egin zirela, ez da, eta orduan askoz ere ez zuela izan, bueno, ba, presentzia nagusi bat, Hego Euskal Herrian, eta bueno, gero berriro berfundazio bat gertatu zen, ez? Bai. Barandiaran esan duzu, bere izan zen, lehendakari, ostean, beste izen batzuk bere ekarri daiguzen gogoran, Gregorio Monreal daukagu hor, Juan Jose Goiriena de Gandarias be bai, eta Javier Retegi, ez da? Bai, horrek izan dira, bueno, ba, bigarren aro hontako berfundazioaren ondoren egindako, bueno, ba, gure lehendakariak, ez da? Eta Javier Retegi da momentu hontan, ba, Eusko Ikaskuntzaren gidari. Hori da, 2002garren urtea eskero. Bai, bueno, 2002tik 5era eta orain berriro aukeratu izan da, bai, lehendakari moduan, gizarte gure erakundeak bueno, bazkideek hautatu dabe, eta bueno, nik uste dut indar handiz aurrera jarraitzeko asmoz dagoela. Xabier Retegi eta Eusko Ikaskuntza bera be bai. Hori historian atzera eginda, ba, sustraietara jo dugu apur bat, ez da? Gaur egun Eusko Ikaskuntzak jarraitu egiten dau, zabal jarraitu bere, eta apur bat ezagutu daigun gaur eguneko Eusko Ikaskuntza zer dan, ez da? Zetaz arduratzen da? Hemen ikerkuntzea, prestakuntzea. Bai. Bueno, nere lagun batek ez haustan, eta uste dut azertatu ebala horrekin. Eusko Ikaskuntza transatlantiko handi bat da, ez da? Orduan, transatlantikoaren barruan badago zubia, zera, ez da, agintearen zubia, badago badira kamaroteak, kamarote desberdinak, maila desberdinetako, pisu desberdinetako kamaroteak, eta, bueno, gauza asko dagoz batera, ez da. Itsasontzia urrun joaten da. Bueno, astiro bai, eta baina batez ere indar handiz joten da, ez da errez desbideratzen. Izeberga etorri ezkero, bai, igual bai, ez da, baina bestela urrun eta pisu handiz joten da untzi, ez da. Bai. Bueno, Eusko Ikaskuntzaren gaurko, bueno, oraindik pentsatzen dugu sailak direla Eusko Ikaskuntzaren adar nagusi bat. Sail desberdinak dagoz, hizkuntza eta literatura, folklorea, antropologia, artea, zientzia arloak, zuzenbidea, medikuntza, zinea, bueno, ez ditut ez danak esango, baina hainbat, dira, bai, hainbat eta hainbat dira. Orduan, normalean bazkideak, era bitako bazkideak dakaguz. Badakaguz bazkide batzuk, neurri batetan, Eusko Ikaskuntzakoak direnak bere balio simbolikoagaitik, eta bestearek esate bat moduan, Eusko Ikaskuntza ez balego berriro asmatu beharko genuke. Ze, bueno, ba, jente batzuk maite dugu euskal kultura eta egiten gara Eusko Ikaskuntzakoak eta ez dugu behar bada askoz ere parte gehiagorik egiten Eusko Ikaskuntzan egon, kuota ordaindu eta bueno, balio simboliko hori indartu. Egon eta jagon. Bai, baina gero egia esateko, Eusko Ikaskuntzako bazkide aktiboak, eragileak izan behar dabe, eta orduan eragile izateko bere bidea da, sailetan parte hartzea. Sailak normalean sailen egin beharra da ikerketa bultzatu, ikerketan lan egin, bazkideek daukezen, proiektuek aurrera atara, dirua bilatu, bueno, neurri batetan presupuesto txiki bat badaukagu holako gauzak egiteko. Orduan sail bakoitzak bere egingizunak eta bereke kongresutxuak egiten ditu, bere bekak baditu, eta arlo hortatik, ikerketa lana egiten da. Beste alde batetik argitalpenak ere baditugu, eta orduan sail bakoitzak bere argitalpenak egiten ditu. Batzuk, kasu batzuetan argitalpen monografikoak dira, beste kasu batzuetan, ba, bazkideei zabalik diren, aldizkariak edo aldizkari aleak dira, ez da? Neurri berean oinarrizko investigazioa bultzatzen dugu, eta beste alde batetik kategoria handiko investigazioa baita ere. Pixka bat, Eusko Ikaskuntzaren alorra hori dela esan beharko genuke. Hori Bai. litzateke arbolea, ez da? Eta hortik Bai. adarrak datoz gero. Eta hortik datoz arbola, bai, adar asko, ez da. Ze hor enbor bat daukagu, hor sartzen dira, bazkideak. Baina gero gauza asko. Beste hainbat eta hainbat, ideia asmatu ditu Eusko Ikaskuntzak. Bueno, Rief aldizkaria, eta laster uste dut, Rief aldizkariaren ehungarren urteurrena bihurtzen dela, osea, mendeurrena ospatu behar dugula. Rief aldizkaria ere, Eusko Ikaskuntzaren, zera da, ez da, bere momentu hontan bere eginkizuna da. Auñamendi entziklopedia, ontxe bertan, sari garrantzitsu bat jaso duen entziklopedia Eusko Ikaskuntzaren esku dago. Baditu baita ere, internet, lehenago aipatzen genuen moduan, internet izan da Eusko Ikaskuntzak bilatu izan duen, nik uste dut eta Euskal Herriaren barruan, lehengotarikoa dela. Internet erabiltzen. Bai. Bai Eusko Saren, eta Eusko Saren saiatzen gara, Euskal Herritik kanpo bizi izan diren, bizi diren, euskaldunak edo euskaldunen seme alabak biltzen eta bueno, haientzako bilgune bat, saiatzen gara topatzen. Badugu programa bat baita ere hango jentea eta hemengo jentea berriro, senideak aurkitzeko, elkar ezagutzeko bide bat. Eta gero egin ditu baita ere fundazio desberdinak, Asmoz fundazioa, gehien batetan ikerketa eginez aparte, ikastaroak eta sortzeko, ikastaro oso desberdinak, sortzeko eta egiteko. Nik uste dut, bueno, ba, ikusten duzunez, hainbat eta hainbat gauzatxo egiten duguz, batzuk erakundearen bazkideentzako, orduan barrurantza begira direnak, eta beste batzuk kanpora begira direnak, ezta. Gauza, nik uste dut berriro, ez, eusko ikaskuntzak ez dabela galdu. Hasierako bokazio hura, ezta, unibertsitate mailako erakunde bat izatea. Gertatzen jako inguruan unibertsitate bat dagoela. Eta, bueno, beste lagunarek esaten moduan, bizi gu unibertsitatetik bizi gara, eta gero eusko ikaskuntzari beste zerbait eskaintzen deutsegu. Baina ez dugu galdu bokazio hori. Egin dabena da, nik uste dut gehien batetan zabaldu dagozan, bide berrien bidez, ezta? Baderitzazu, azurmamindu daiguzan atal horrek, ezta? Sailetatik abiatu gara, sailak aipatu duzuz, eta eusko ikaskuntzak lantzen dituen sail desberdin horrek eta era desberdinak, hor tartean dagoz euskarri desberdinak. Hemen ikerketea, prestakuntzea, dibulgazioa daukaguz, argitalpenei egin deutsazue erreferentzia, papelezko argitalpenak ekarri daiguzan, Jon, asko dira, eta zabal dabiltzanak, esate baterako asmoz eta jakitez. Nik uste dut asmoz eta jakitez dala azken batetan, eusko ikaskuntzak, bazkideekin daukan, harremana indartzeko daukan aldizkaritsua. Hilero hilero agertzen da, han dagoz, zer egin dan, zer egingo dan, nolakoak diren, ditugun asmoak. Hori jasotzen da, ezta? Informazioaren barri. Bai. Hor dago, nik ez dakit gero, bazkideoi, heltzen jakunean, kasu handia egiten dugun, ala ez, baina, bueno, hori da azken batetan eusko ikaskuntzak daukan, ez dakit, aurpegia agertzeko bidea, ezta? Neurriko informazioa da, eta gero bazkideak jakin beharko dugu, baita ere nola funtzionatu, ez, barruan, baina, bueno, behintzat hori da egiten dugunaren berri emoten daben, aldizkaria. Hor dago ikastaria, eleria, Manuel Lekuona saria, ondare be aipatu behar dugu, eta beste euskarri bat, eta zeuk esan duzun moduan, beste euskal mundu batzutara zabaltzen gaituena eta eurek gugana hurreratzen gaituena, ezta? Hori Eusko News azpimarratu beharrekoa. Bueno, Eusko News da, zerak, erakundeak daukan beste aldizkari bat, aldizkari elektroniko bat, pixka bat, gaiak gehiago lantzeko. Asmoz eta jakitez azken batetan izango litzateke, barrurako egiten den, nahiz eta zabaltzen da, baina barrurako bazkideentzako egiten den boletina, pixka bat, berri, gertatzen denaren berri emoten dabena, baina Eusko News izango litzateke gehiago aktualitatearekin lotuta, baina artikulu pixka bat, zabalagoak eskaintzen dituena. Eusko News, neurri hortan da internetez, zabaltzen den aldizkari bat, bai. Hizkuntzari begiratuta? Bueno, hizkuntzari begiratuta nik uste dut batez ere gaztelera dala erabiltzen duguna. Uste dut euskeraren langileak euskalduntzeko plan berezi bat eta barruan gure bulegoetan, euskera erabiltzeko plana badagoela, langileak gehienak euskaldunak badirelako, baina, bazkideen artean denetarik dago, eta gehien batetan, bai, esan beharko nuke, aldizkarietan, bueno, aldizkari elektronikoetan oso erraza da hizkuntza batetik bestera igarotzea, eta, aldizkari elektronikoan badakagu euskera, gaztelera eta ingelesa. Baina bestelako aldizkarietan zaintzen dugu, saiatzen gara, euskeraz, zerbait, ez, eta zerbait baino gehiago, egiten, baina egia da normalean aldizkari zientifiko horretan, RIEFen, Elerian, saileko aldizkarietan, erderaren presentzia nagusiagoa dela. Nik uste dut euskeran ari garala 10%ean, ez gabiz ondo oraindik. Orain apurrak gehiago, ez da, irratsaio honen bidez? Bueno, pentsatzen dut, bai, ez da. Irratsaioa batez ere askotan errepikatzen badugu. Datu portzentualak gora egingo dabela. Hori hizkuntzari jagokona. Hemen, esan behar dugu gero fondoak bere badaukazuezela. Ez da, ze gu honen guzti honen ganean berbetan gagoz, hau guzti hau batuta dago, Jon. Bai, batuta dago batez ere interneten ditugun, ondareetan. Hor, bai, batzuk egia esan, Eusko Ikaskuntzak, fundazio bi dituelako, baina fundazioak batzutan kobre egiten txu, osea, esan beharrekoa da. Baina bestela norbaitek erabili behar badu argazkiren bat, eta baina, bueno, bestela guk bai, hor batuta daukagu ez bakarrik Auñamendi, Auñamendi osoa, ari gara gainera Auñamendi gaurkotzeko lan bat egiten, gaurkotzeko prozesuan. Hori litzateke momentu honetan daukazu ikerketa edo behar garrantzitsuenen artekoa? Moztu egin dizut, baina barkatu. Ez, eskerrak moztu duzula, ez dakit nere, esaten dudan guzti hau interesgarria dan ala ez. Ez, nik uste dudana da, lehenago, ez, transatlantikoarena komentatuz, badagoela ikerketa adar bat, hori batez ere beken proiektu eta argitalpen bidez gauzatzen dena. Badaukagula gero interneten bidez, hor badaukagula tresna oso importante bat, eta hor badaukagula gordailu bat. Gordailua esango nuke ez dala ikerketarako, gordailua da gehiago interneten bidez erabiltzeko. Ikerketen euskarri behar bada, baina gordailua nik esango nuke gehiago dala erabiltzeko tresna bat, gordetzeko, hau da, ez dakit, espazioa, almazena asko erabili barik, erabiltzeko, tresneri bat, ez? Euskosaren apelliduen zera dala, gordeilua dala, edo argazki zaharrena dela, edo Euskal Herriko musikaren gordailua, bueno, gauza asko gordeta dagoz eta interneten bidez kontsultatu ahal direnak, ez da, eusko ikaskuntzan. Horrek erabilteko erea eskaintzen dau, erabiltzaileen inguruan berehala egingo dugu berba, bazkideei be erreferentzia egin deutzague eta hori bere sakonduko dugu, baina aurretik zu zeu Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle zara eta literaturaren historia irakaslea zehatzago esateko unibertsitate munduan bazabiltz. Bazabiltz eusko ikaskuntzan bere. Zer eskaintzen dau eusko ikaskuntzak unibertsitateak eskaintzen dauanaz ganera ezer eskaini ezkero? Bai, bueno, ba, eskaintzen deu, bai. Eskaintzen deu, batez ere nik uste dut, eusko ikaskuntza ikusten dut oso tresna arina, ikertzaile barriak hezitzeko. Oso barria. Planteatzen ditu baita ere beste proiektu batzuk, batzutan unibertsitatean lortzen ez direnak. Planteatzen dau, edo errezten dau baita ere unibertsitateen arteko elkarrizketa taldeak eratzeko eta finkatzeko orduan. Uste dut oso galdera interesgarria dala. Ze azken batetan badago galdera bat danok egin behar duguna, eta da, unibertsitatea dagoenean zertarako eusko ikaskuntza. Eta ez da bakarrik. Ez nik uste dut beste funtzio bat ere bete beharko lukeela eusko ikaskuntzak, eta behar bada. Lehenago aipatutako akademia zientzia bat ez daukagu Euskal Herrian, badaukagu Euskaltzaindia, Hizkuntzen Akademia, baina beste herri batzuetan dagozen moduko zientzia eta humanitateen akademia bat ez dago. Eusko ikaskuntzak nik uste dut haien funtzioa betetzen dabela, eta neurri hortan oraindikan baduela tokia Euskal Herri honetan. Galdera benetan oso interesgarria da, zer gehiago emoten da unibertsitateak emoten dabenetik aparte? Lehenago aipatu deutsut, ez emoten ditu posibilitate jakin batzuk. Udalekin, lehenago esan dugu, udalen estatutua egin zuela Eusko Ikaskuntzak. Udalekin hitzarmenak egiten ditu, badauka lotura arin bat, batzutan unibertsitateak ez daukana, eta behar bada ez daukana zertan eduki behar, ez da, udalekin loturak edo ez, dana dalakoak. Baina, bueno, Eusko Ikaskuntzak nik uste dut betetzen dabela. Betik goragoinoko lehenagoko transatlantikoko zerarekin, hau da, eskilara osoko bidea, ez da. Batzutan, <clears throat> baita ere, lehenago esaten dut, bazkide batzuk euskal kulturaren zaleak direlako dagoz hemen, eta orduan zaletasun batzuk badira unibertsitateak betetzen ez dituenak, eta orduan betetzen ditu unibertsitateak betetzen dituen funtzio batzuk, hori egia da, baina betetzen ditu beste batzuk unibertsitateak betetzen ez dituenak. Eusko ikaskuntzara aurreratu gura izan ezkero, gaur egun zer egin behar da, Jon? <laughs> Ba, egin behar dana da, nik uste dut lehen momentu hontan internet eduki eskero, www.eusko_ikaskuntza.org orrialdea begiratu. Gioiarena, badakit beti esaten duzte, gioia dauken izenak izen txarrak direla interneten, hala da. Baina gertatzen dena da euskoikaskuntza.org bakarrik markatu ezkero, badirudi norbaitek hartu zuela izen hori eta ez duela soltatzen. Orduan guk <laughs> gioia jarri behar izan dugu orrialdea agertzeko. Gero guk baditugu ofizinak baita ere, eta bazkide izan nahi dabenak, bueno, gure bulegoetara joaz edo Euskal Herri osoan? Bai, iparraldean Baionan, Iruñean, Araban, Gipuzkoan eta baita ere Bizkaian. Asmoetariko bat da, behar bada Eusko Ikaskuntzak laster izango du egoitza bat berarentzako bakarrik, Zarautzen, eta bueno, orduan behar bada askoz ere garbiago izango da. Nabaritzen dudana da, hain transatlantiko handia izan da, behar bada irudia ez duela garbi. Ez zaila da, berez gauza asko da eusko ikaskuntza. Orduan ezin du bat bera bakarrik, ez badugu asmatzen holako irudi handi bat, argi bat, ez du irudia oso estu, ez, bidaltzen. Baina badu bere soslaia oso ondo markatu eusko ikaskuntzak, eta uste dut nik jarraituko duela. Bazkideentzako, orduan, orain gainera saritu egingo dugu bazkide berriak, eta bai, ez lehenago badago politika bat, ez geroago eta gehiago hurbildu nahi dugu bazkideen egoerara, eta orduan bazkide berriak, behintzat urtean behin, baina ez bada ere, saiatuko gara bazkide berriei, en fin, harrerako ekitaldi bat egiten, saiatuko gara baita ere lurralde bakoitzeko bazkideak biltzen, Gabonen bueltan egingo dugu zeu zertxu. Ari gara baita ere, Bizkaia Forum, Bizkaian, lan egiten, eta musika ekitaldiak, hitzaldiak, eratzen, eta ari gara baita ere, komunikazio arinago bat, ez da erreza, baina internetek asko laguntzen du, komunikazio errez bat izaten bazkideekin. Transatlantikoari egin deutsazue referentzia behin eta berriro eusko ikaskuntza Eske oso handia da, oso handia da. Eta batzutan, ez da errez, heltzen, maila batetik bestera. Hortxe dago transatlantikoa, astiro baina badoa, nora doa, Jon? Nik uste dut momentu hontan eusko ikaskuntzak duen asmoetariko bat dala globalizazioak gure herrian, daukan eragina, aztertzen. Badu, zeregin bat baita ere, gizarte berri bat datorkula ikusten, on izatearen gizartea krisialdian dagoenean, aztertu behar dugu, soziologiaren aldetik, Retegi enpresa mundutik dator, orduan enpresa mundua baita ere kontutan hartu beharko genuke. Ikusi zer dan eusko ikaskuntza, eusko ikaskuntzak ikusi nahi dau, zer nolako aldaketak etortzen jakuzan, eta etorri baino lehenago, ea zer nolako erantzunak emoten duguzan. Globalizazioaren aldetik, on izatearen, gizartearen aldetik, gertatzen diren aldaketak, ea zer nolako aldaketak izango diran ikusi nahi genuke, ez da. Eta hortaz izan da azken kongresua, eta jarraitzen du, lanean horrez. Baina, badinotzut, nik uste dut oraindikan eusko ikaskuntzak jarraituko dabela bere hanka biekin, ez, hanka akademiko bat izaten lehenengo, eta gero, divulgazio lan bat egiten baita ere beste alde batetik, ez da. Hori guzti hori Bizkaia Irratiaren sintonian ezagutuko dugu. Gaur lehenengo saioa Eusko Ikaskuntza ezagutzeko geurera gonbidatu dugu Jon Kortazar jauna. Jon, eskerrik asko hona etortzeagatik. Zuei da pentsatzen dut benetan, gu hasi dugun lankidetzak izango duela etorkizun on bat, eskerrik asko. Mila esker eta ondo izan. Agur.